Ba, nik uste indartxu. Eten aldi baino leheno pixkat makaltzen hasi ginela esango nukenik, eta bueno, ba, pixkanaka entrenamentutan ikusten da indar gehiokin gabiltzela, eta bueno, nik uste indartxu. Bai, oso ondo hasi ginen, egia esan, oso emaitza honekin, da oso mentalitate positiboekin, eta egia da, bai, azkeneko partidako pixkat ba, intentsia edo esango nuke jetxi gintzala, gauzak etzien nahi gendun bezala atea, eta bueno, ba, guaina ber kutsiko alarun bateko partidun zemuz ateatzen gehan. Bai, egia esan, defentsiboek oso ondo gabiltz, oso gol gutxi sartu izkigue, eta hoi oso ona da, eta egia da gero aurrek aldeen asmatzen nahi gehala, eta bueno, horrekatik azkenen dauzkegu emaitza honak, aurrek orten igual sartzetzenak aurten sartu jendie, eta sartze zizkiguenak igual ez die sartzen. Orduan alde hortatik oso positiboa da gure egoera. Bai, oso garrantzitsu ez, oso denbora gutxin puntu asko jokatzen ari gea eta oso partidu gorrak datozkigu orain eta oso importantea da alik eta puntu gehienak ateatzea goran jarraitu ahal izateko. Bai, nik uste batez etxen dala oso gorra behaien zelaiekatik artifiziala da, gu ez gare horren ohituta eta bueno, pixkat igual alde hortatik behaientzako beste taldeen kontra jokatzen duen, ba, pixkat plus hori ematen die, baina bueno, gu hemen entrenamentuk eta nola artifizialen itxekion, ba, bastante egokituta gare eta bueno, ateako geha irabaztea.